Arratsaldeon, aurkeztuko ditut gure artean gurekin dauden gure kidiak, nire ezkerrean Xixili Egiguren, bera da Arrasateko, ondo entzuten zait? Bai? Arrasateko aniztasun udal teknikaria, Kristina Etxegoien, RK enpresako gestio arduraduna, eta Josebe Blanco, Antzolako Pikuñeta baserriko artzaina, bai? Komentatuko dizuet, sarrera txiki bat egingo dut, gaurko mahai sektorial hauen aurkezpena nondik nora sortu zen eta zergatik ekarri ditugu gure hiru lagun hauek gaurko saio honetara, bai? Goizean esan dizu egun bezala, herritarren batzarrak 3 fase ditu, bai? Lehenengoan informazioa jaso dezue, jasotzen aizate, gaur bukatzen da nolabait esateko fase hori. Datozen 2 saiotan hasiko zeate entzundakoaren ingurun zuen artean gogo eta partekatzen, eta azkeneko saioan ordurako ia da gomendio sorta bat iristeko adostasun batera iritsi beharko dezue, bai? Informazio fase honetan, orain arte entzun dituzuen ponentziak edo hitzaldiak izan dira gehien bat gai jakitun baten ingurun dauden azterketak edo lanak edo jakintza zuekin partekatzea, bai? Hori izan da helburua. Baina herritarren batzarretan oso garrantzitsua izaten da ere, ponentzia edo hitzaldi horiek arlo horretan dabiltzan aditu horiek ekartzeaz gain, gaiari lotutako bestelako ezagutza bat eta esperientzia bat ekarriko duen jendia ere hurbiltzea, bai? Eta etortzea, zuekin partekatzeko informazio hori. Orduan, horretan hasi ginean, hori prestatzen hasi ginean informazio fasea, galderari eta dilemari erreparatuz, eta orain ikusiko duzue pantailan ondo badabil. Ez? Guain arte dena oso ondio, guain, bale. Herritarren batzar honek oinarrian duen galderak baditu irizpide batzuk, ez? Eta galderako dio, zein ekintza edo aldaketa burutu beharko dituzte Debagoienako tokiko eragilek energia kontsuma murrizteko eta energia berriztagarrien garapenerako. Galdera honi erantzuterako orduan, honako irizpideak hartu beharko dira kontuan, bai? Eta orduan, hor ezartze zaizue eskaera, edozein dela ere egiten dituzuen gomendio horiek, edo egiten dezuen gomendio sorta hori, kontuan hartu behar du Debagoieneko eskualdearen ehun industrial eta bizibaldintza eta ereduan duen inpaktua, 3. energia berriztagarriek biodibertsitate eta landalurrean izan dezaketen inpaktua ahalik eta txikiena izatea, eta azkeneko ahalmen eta erantzunkizunen arteko proportzialtasuna pertsona, erakunde herri eta lurralde ezberdinen artean. Azkeneko honen inguruan, aurreko 2 ponentziek hain zuzen ere, aipatu dute, bai, justizia soziala eta pertsonen arteko oreka eta bar, bai. Orduan, irizpide hauek kontuan hartuta, esan genuen, eta ze informazio mota ekarri dezakegu herritarren batzar honetara, zuentzako lagungarria izango dena, gero gomendio horiek irizpide hauek bere baitan kontuan hartzeko, bai? Eta orduan, prozesuan herritarren batzar honen aurretik, esan genuen, mahai sektorial 3 mahai sektorial antolatuko ditugu, bereziki irizpide horietan jasotzen diren 3 eremu horietan, bai? Industria, egoera zaurgarria deitu genion, bai? Zaurgarritasuna edo gizarte bazterkeria, eta 3. landa eremua eta biodibertsitatea, bai?
Zertarako, batetik noski, beti esaten da ez, beraien ahotsa entzuteko, baina nik uste gehiago dela guk entzuteko, ezagutzeko, bai, egoera zein dan, beraien errealidadia. Ez da entzuten? Itzulpena. Zerbait gertatu da? Denak gelditu dira? Itzulpena igual, ez? Ez zaudete ondo, ez? Bale. Bai? Bai. Ea ba? Orduan. Orain bai? Bai? Aurrera idoia, bai. Bale. Orduan, 3 mahai sektorial horiek antolatu genituen, sektore horietako ordezkari desberdinez osatua, eta helburua izan da, mahai sektorial horietan energia transizioari buruz hitz egitea, eta energia transizioarekiko arlo bakoitza non kokatzen den ezagutzea, bai? Orduan, hor ikusten dezuen urdin horretan, okerrez banago mahai sektorialak antolatu genitun hasi ginen hortxe ez, martxo maiatza inguru hortan, 3 mahai sektorial desberdin, eta horretarako gonbidatu genitun arlo bakoitzean errepresentagarri edo ordezkaritza gure ustez egokiena izan zitekena, bai? Hor ikusten dezuen zerrenda horretan, izan zian etorritako eragileak, baina arlo bakoitzean esan beharra daukagu 30-35 bat eragile gonbidatu genituela, bai? Aurrekoan guatzen naiz mandatu organoan galdera izan zen, zein falta da zein, hemen eragile gehiago, baina arrazoi desberdinetatik noski, azkenean hoiek elkartu ginen mahai sektorial bakoitzean, bai? Hor ikusten dezue lehenengo izan zala gizarte bazterkeria, bestia industria eta landa eta biodibertsitatea. Bakoitzean jasotakoa zabala izan zen, baina hor azalpen txiki bat eman behar dugu, bai? Asmoa etzan izan inundik inora ere, adibidez, industria arlo hartzen baldin badugu, hemen azaltzea eskualde honetan industria arloan irizpide edo posizionamendu bateratu bat. Baizik eta hor egontzien eragile desberdinek planteatu zen gaiarekiko bakoitzak nola bizi duen, ze iritzi duen eta ze esperientzia duen azaltzea, bai? Orduan, momentu honetan, eta orain aurkeztu dituan gure lagunek azalduko dutena da, hain zuzen ere, mahai sektorial bakoitzean jasotakoa. Horrek ez du esan nahi iritzi bakarra denik, baizik eta eragile horiek guztiek azaldu zutena azaltzea. Jasoketa bat egonda eta hori azaltzea. Ustez, gure ustez, lagungarria izango zaizuelako, ez dakit ez, nik akaso industrian gertatzen den edo landa eremuan edo gizarte bazterkeriaren arloan ez balin badaukat inolako harremanik, esperientziarik, ez daukat ideiarik, bai, eskualde honetan zer gertatzen ari den, eta beraien erronka zein dian etorkizunari begira, bai. Orduan, iruditzen zitzaigun arlo hori, arlo horren argazki bat izatea, garrantzitsua eta oso lagungarria, gerora adostuko dituzuen gomendio horiei begira, bai? Beraz, hasiko gea aurrenkeraz, lehenengo gizarte bazterkeriaren arloan landu zana industrian eta landa eremuan, eta bi galdera, bai? Lehenengoa izan zen, energia transizioarekiko zein da sektore bakoitzaren egoera, non kokatzen dian eta nola ikusten duten, bai, ahulguneak, indarguneak, eta bigarrena izango da erronkak, bai, aurrera begira erronkak zeintzuk izango dian, bai. Hori guztia laburpen baten bidez, izan ere zuek, okerrez banago eskura pasadizuegu jasotako guztia, bai, baina eskatu diegu noski denbora dela eta eskertzekoa da larun batea txalde batean ona etorri izana, laburpentxo bat edo ideiagako garrantzitsuenak, bai? Eta gero aukera izango dezue galderatxo batzuk egiteko, bai? Beraz, hasiko gea xixilirekin, lehenengo, bai. Bai, behar dezu mikrofono. Eta hori,
ze komentatu zan mai sektorean, bai, entzuten da? Piztuta dago? Bai? Bueno, ze komentatu zan mai sektorialean eta pixka bat jaso genitun eragile hoien ekarpenak, ez? Baina hori, nik esan duen bezala, laburrean edo gako nagusiak azpimarratu nahian, bai zaurgarritasunaren inguruan edo indarguneetan komentatu ziren lau ideia nagusi izan ziren. Lehenengoa, bai baiara badala baliabide asko dituen eskualdea, eta ez bakarrik bizi baldintza onak edo altua dagolako edo inbertsiorako baliabideak existitzen direlako, baizik eta planteatzen zelako badagola formakuntza aukera, badagola lanerako aukera, eta inkluso badaudela baliabideak egoera zaurgarrian dauden pertsonen bizikalitatea hobetzeko ere. Osea, baliabideen existentzia hori badagoela. Gero, bigarren ideia zen, Baiaran ere badagola sare baliotsu eta gogor bat, hemen azpimarratzen zen kooperatibak Baiaran daukan garrantzia eta kooperatibak bere baitan duen elkarlanerako balioa edo. Eta orduan, bi ideia hauek nahastuz, bai planteatzen zela, hori baliabideak balin badaude eta elkarlanerako balioa balin badago, igual bazegoela ere egoera zaurgarrian dauden pertsonen bizi baldintzak hobetzeko aukerak. Ez? Hirugarren ideia izango zen ikuste zala, Baiaran bazegoela trantsizio energetikoarekiko eta ingurumenaren zaintzarekiko kontzientzia maila nahiko altu bat, hori existitzen zela, eta laugarrena izango zen, badagola bebai, Baiaran bizikalitatea, orokorrean pertsona guztien bizikalitatea hobetzeko nahia, gogoa edo grina. Horiek izango zen igual lau indarguneak, ni jarraitzen dut, ez, ahulguneekin, zen hori ez, igual hauek dira indarguneak, baina daude oso lotuta ahulguneekin, hori, ahulguneekin oso lotuta. Orduan, ahulgunetan bai planteatzen zen lehenengo eta ideia nagusi moduan, pertsona askoren oinarrizko beharrak ez daudela asetuta. Orduan, puntu horretatik, jende askoren lehenengo preokupazioa edo bere egunerokoan dituen hausnarketak ez daudela bideratuta trantsizio energetikoaren gaiarekin. Honekin lotuta ere azpimarratzen zen, arrakala ezberdina direla medio, energiaren erabileraren jabe ez den pertsona asko dagola, ez dagola pertsona askoren eskuetan energiaren eguneroko erabilera hori. Honez gain, esaten genunean, Baiaran baliabideak badaudela, planteatzen zen igual diru laguntzak, tokiko diru laguntzak existitzen zirela Baiaran, baina ahulgune moduan, esaten da, diru laguntza horiek jende asko uzten dutela kanpoan, ez? Izan errolda, izan beste zenbait muga egon daitezkenak. Eta azkenik komentatzen zen bebai, zaurgarritasun egoerarekiko dagoen ikusezintasuna, edo normalean ez dela ikusten edo ez dela kontemplatzen, eta guzti horrek eramaten duela ere egoera zaurgarrian dauden pertsonak askotan ez daudela ez erabakiguneetan, ez parte hartze prozesuetan, eta horrek dana baldintzatzen duela, ez? Orduan, ni hemen ere ez naiz egoera zaurgarrian dagoen pertsona bat, eta ari naiz honetaz ni hitz egiten. Uste dut nahiko esaten duela horrek, eta printzipioz motzean, oie dira. Oso ondo, Cristina. Entzuten da, ez? Bai industrialean aipatuta ahulgune moduan, lehenengo enpresen izaera eta aniztasuna, ez? Diversifikazio handia dago, tamainaz adibidez daukogu enpresa, bai, hola xen, bai.
komentatzen hemen, diversifikazio handia dagoela industrial sektorean, tamainaz daukogu enpresak oso handia, talde handia, milaka langileekin, eta bestadetik daukogu pyme asko, enpresa txiki asko eta ertaina asko, eta dena den, naiz eta diversifikazio hau egon da, ikusten zen, elkarrekin lan egiteko potentzial handia euela, eta baita beste gauza importantiena ikusten zen moduan, ez dauzela kanpoko kapitalei lotuta. Hemengoak, esate baterako, hemengoa diala, eta horrek lagunketa dau erabakiak eta hartzerakoan. Beste indargunea ikusten zen, interesa eta kontzientzia, enpresak edo sektore industriala interesatuta dago aldaketa edo transizio hau egiteko. Interesa, segurazki, beharretik dator, dako beharra, energia kontsumitzaile handia dira, eta beharra daukete transizio hori egiteko, eta dar sektore bat presio handia jasatzen ari dela, bai bezero gandik, baita erakunde desberdinetatik, orduan, interesa daukate hau egiteko, eta kontzientziatuta dare, zatik, alde batetik, aldaketa hori inein behar da, eta badakizelako euren inpaktoa eta papera, bailaran edo herrialdean zein da, segurazki beste sektore, baina ondixago, edo etxeetan iken da inpaktua, baina askoz behar ondixagoa da sektore industrialena. Aukerak, sektore industriala, edo bintzantan mai hortan gauzenok, aukera desberdina dauzela, kontsumo hori murrizteko, batez ere innovazio edo bitartez, efizientzia topatzen, eta hor badauz aukerak, eta aukera be energia berriztagarriak sortzeko edo autogeneratzeko, hor ikusten zen, bakutxa bere instalaziotan, teliatu da diala, geotermika dela, eta hor aukera desberdinak ikusten zian. Eta gero baita indargune moduan inbertsiorako gaitasuna. Batez ere, enpresa handietan, hor badaukate aukerak inbertsioak egiteko, eta diru laguntza eskatzen eta hor arlo hortan, enpresa handiak badau ohitura hor mugitzeko orduan, indargune moduan edo hauek ikusten zian. Eta nire pasoko nahi zuzenian ahulgunera, eta ontsen inbertsioekin indargune moduan ikusten dela, berdin, inbertsio gaitasuna ahulgune moduan, ze enpresa txikiagoak dianak, txikiak, ertaina dianak, ez daukate gaitasun hori, eta gainera kontuan izan behar dugu, transizio energetiko hau egiteko, inbertsioak, behintzat mai hortan, inbertsioak derriorrezkoak ikusten zian, baina dira inbertsioak epe luzeera, eta horria, inbertsioan itzulera luzera danean, ohitura ez da inbeste, eta hor, ahultasun moduan. Gainera, inbertsioarekin lotuta, inbertsiorako desberdinen arteko adostasuna behar dela, eta adostasuna ikusten zen zaila topatzea adostasun hori, eta ahultasuna batez ere ez da zailtasuna baizik, eta ez egiteko eserrez zailtasun hori aurrera eruateko edo, eta hor, arrisku ikusten zen, asuntua edo gaia politizatzeko, eta hori bai komentau zen. Gero, errentagarritasuna versus transizioa, danok dakigu industriatan edo enpresetan
etekin ekonomikoak eta errentagarritasuna da lehentasuna, transizio gainetik. Eta, bueno, transizioa lehiakortasunerekin lotzeia, inleke pertsonan, langileen, gizartearen beharrak edo aldamenera usteia tekin ekonomiko horrez lehentasuna edo daukatela. Kontzientzia, kompetentzia globala dala, enpresa asko, hemengo Bailarako enpresa asko munduan zehar dauz lanian, eta transizio, eta leku danetan, hau ez da berdin ikusten. Beste leku batzuetan ez dira planteatzen transizio hori egiteko, eta horrek lehiakortasuna galtzeia, pentsaiken daue, galdu egiten dauela lehiakortasun hori. Araudiak eta traba administratiboak, araudi izugarriak dauz, gero eta gehiago, baita ikusten zen, beste gauza bat, batutan mobilen gara araudia dauzelako. Baina hainbeste araudi iken daue danak komplexitatu edo zailatu gauzak ez, lizentziak eskatzeko, baimenak, eta dana zailagoa izaten da. Eta kontsumo handia da, enpresetan, hori argi dau, eta menpekotasun bat sortzen daue enpresan energiarekiko. Eta, horraino. Bai, arratsaldeon. Bai. Orain? Bai. Burua lertu mertza. Nahi dizuet, ezer baino lehen, gure maila, landaremua eta biodibertsitate maila, nahiko berezia izan zala. Izan ere, ez dakit, uste bildu ginela 12-15 bat lagun, eta gehienak udal edo mankomunitateko teknikariak zirela, 4 lagun baino ez ginen bizi landaremuan edo mendian, eta pertsona bakarrak bizi eta lan egin mendian. Orduan, aipatu nahi nuen hau, ze, niri tokatu zait gure mailaren laburpena ematea, baina iruditzen zait garrantzitsua dela aipatzea nundik sortu dan eta gure abiapuntua zein izan dan, bai? Tira lagunek bezala, hasiko naiz indargunetatik, eta, lehendabizikoa izan zen autonomia izateko baliabideak daudela landaremuan, bai? Eta aipatzen zen baliabide fisikoak ez, egurra, biomasa, lur eremua, janari ekoizpen gune potentzialak ere bazirela, eta bestaldetik, gure bailararen ezaugarriak direla eta baliabide ekonomikoak ere bazirela. Eta aipatu zan ere, elkarri laguntzeko baliabide emozional eta mentalak ere bazirela. Bigarrenez, komunitateak duen balioa azpimarratu zan, energia komunitateak sortu direla, eta hemen, behar bada baten bati entzun diozu ez da, komunitate energetiko baten izaeran garrantzitsua ez dela energia, baizik eta komunitatea bera. Ezta? Eta hau lotuta dago gobernantza eredu berriekin. Eta landa eremuak, auzo alkateen figura ere badaukagu, eta gobernantza eredu berri hortan horizontaltasuna izango litzateke abiapuntua eta bukaera, bai? Ingurumenarekin konektatuta,
aipatzen da, lurraldearekiko ere konpromisoa, mai gainean jarri izan, izan ere gure bailaran badaudela talde bat baino gehiago, lurraldearen defentsan eta naturaren defentsan ari diren taldeak, eta azkenik, landaremuko herritarrak kontzientziatuta omen gaude eta kontsumo eredua ere zalantzan jartzen dugu, ezta? Eta energia berriztagarrian erabilera beharrezkoa ikusten da. Oingoa zen ahulgunetara eta lehendabizikoa landa eremua ahulduta dagoen eremu zaurgarria dela. Eta hemen, zuen informaziorako, esango dizuet, landa eremuan bizi garela, hemen debagoienean datu zehatza zein dan ez dakit, baina interesgarria litzateke jakitea. Baina orokorrean, Estatu Espainolean eta Hego Euskal Herrian ere, populazioaren 11% baino ez gara bizi landa eremuan. Honek esan nahi du, 89% bizi zaretela edo bizi direla hiri eremuan. Eta hiri eremua Arrasate da, Bergara da, esan nahi dut. Eta alderantziz, gu 11% bizi gara lurraldearen 89%. Eta hiri eremuan bizi zaretenok, bizi zarete lurraldearen 11%. Hau pixkat, zera kokatzeko. Landaremua eremua ahula da, zaurgarria eta lehen sektorea are ahulagoa. Animaliekin eta lurrarekin bizi garenok, are egoera zaurgarriagoan gaude. Eta batean zein bestean ez dago erreleborako aukera apenas. Eta jende gazteak ez du hemen jarraitu nahi, landa eremuan jarraitu nahi. Bigarren puntua, enpresa elektrikoek landa eremua ez dute zaintzen. Karo, ez dakit, landa eremua ikusten genuen zala erabiltzeko eta negozio egiteko eremu bat. Zer atera aldute hortik, alaxe ikusten gaituztela, eta gainera populazioa txikia denez, nahiko errez. Gainera, nekazaritzarako, hau da, jateko ezinbestekoak edo garrantzitsuak diren lurrak okupatzera datoz proiektu energetiko handiak. Oinarrezko zerbitzuetarako sarbidea falta da. Hasi algara ur edangarritik, energia sarea ere mugatua da tentsio baxuko linean inbertsiorik egiten ez delako, eta abar, autogestiorako proiektuak oso baldintzatuta gelditzen dira, ez dago nora sartu energia hori, sare baxuko, tentsio baxuko sarea oso zaharra dalako eta berritzen ez dalako. Eta, beste puntu batean, aipatzen zen ere, parte hartzea baxua dela, landa eremuan. Alde batetik, ohituta gaude, gehiegi, ez dakit, jaso dugu ikusezinak eta ez deula ezer esaten, eta orduan zertarako hitz egin, inork ez badu entzungo, eta gero bestaldetik, animaliekin eta lurrarekin lan egiten dugun pertsonok, segun lan arloa zein dan, ordutegiekin eta nahiko komplikatua da. Ni orain hemen nago, gure arkumeak oraindik jaio ez direlako eta gazta egiten ari ez garelako. Baina agian otsailan gonbidatu ezkero ez nengoke hemen. Eta beste punto bat eta azkena, traba administratiboak. Traba administratiboak alde batetik proiektu energetiko txikiak eta autogestiorako bideratuak instalatzeko eta gero hoiei konexioa emateko. Laburtu egin behar. Bai, erronka
Entzute zait? Bai. Erronken ingurun, zehor dazkazue idatziak ateratako erronka guztik, eskatuko dizuet bi aukeratzea. Ze nire ustez eta ni bertan egon nintzen eta batzuk agian, agian ez, lotura daukate orduan nola identifikatuko genuke edo genituzke bi erronka nagusi arlo bakoitzean. Energia transizioarekiko eta batez ere gure batzarkidek oso kontuan hartzeko gerora egin behar duten gomendio horietan oain aurkezten nahi gean sektore hauei erreparatzeko benetan, bai? Orduan, xixili, bi... Igual, orokorrenak direnak edo hautatuko ditut, gainera lehen esandako guztiarekin lotuta, ez? Lehenengoa bai bermatzea, parte hartzea plurala dela erabaki hauek hartzerakoan, egoera zaurgarrian dauden pertsonak ere parte sentitzea erabaki honetan eta eukitzea ahotsa. Eta bigarrena izango zen, bidezko trantsizio bat egiteko pertsonen duintasuna kontuan hartzea, ez? Ustet hori ja dela erronka bat ikuspegidanetatik, baina hemen baliatzea trantsizio hau alde batetik zaurgarritasun egoeran dauden pertsonen bizi baldintzak hobetzeko, eta beste batetik pertsona guztien energiarako eskubidea bermatzeko ere. Bai, ni nube bi erronka eta gainera lehen unaieri entzunda beak aipatu ditu apuntatuta geukagun erronka batzu, baina esango neben bat dela nola egin transizioa, ez? Argi dau, transizioa hori egin behar dela, baina nola egin eta hortaz beharrezkoa ikusten da adostasun mail minimo batzutara aldeu behar dela. Eta hortarako prozesoak laguntzen duela olako akordiotara aldatzea, mai gainean jarri behar diala eta olako ekintzak egin behar diala. Eta gero beste pentsaiken zat, edoan, komentau zana importantea moduan, burujabetza energetikoa lortzea. Hori izango zen, eta hortarako, galdera bat jarri zen mai gainean, sektore industriala ze dau prest sakrifikatzeko hori lortzeko. Pentsatzen zate, igual, resumen moduan. Ados. Bat, litzateke, eta hau, desenteko indarra hartu zuen gure taldean, eta izan zen, nola uztartu burujabetza energetikoa eta elikadura burujabetza. Nola ziurtatu pertsona guztiok zer jan izan beharko dugula, baina zer jan ez nola elikatu modu osasungarri eta osasuntsuan, eta nola ziurtatu pertsona guztiok izango ditugula, behar ditugun baliabide energetikoak, bizitza osoa izateko. Hau bat, eta bigarrena, ematen du, askotan diskurtsoetan, eta ziurazki ere nire diskurtsotik ere, ziur ies egin didala, biodibertsitatea babestea, geure burua babestea dala, eta nola egin biodibertsitatea babesteko daukagun ingurune natural apurra babesteko jakinda hoiek direla geure bizitzari eusten diotenak. Eta haiek gabe ez garela. Hauxe. Vale.